egia esan, hasiera batean beldurtxo batzuk eta ikusi ditugu, baina, bueno, jendearen harrera oso ona izan da. Kulturaren alde egin dugun apostua guretzako klabea zen. Apur bat, sektore bat izan da nahiko kaltetua ikusi duguna, eta uste izan dugu eman behar geniola behar zuen garrantzia. Irailean zehar egin ditugun ekintzak izan dira oso anitzak, kolektibo desberdinentzako, denentzat pentsatuta, apur bat, bai ume, bai nagusi, bai gaztentzako, eta harrera oso ona, hasiera baten hori, igual kostatu zan apurtzataztea, baina gero oso ondo, eta jendea oso eskertuta. Lehenko asteetan eguraldia lagun izan dugula, eta Arrantza eta Iturrondon egin behar genituen horrek bertan egin ahal izan ditugu, eta hori oso ekintza politak izan dira, oso espazio politetan, eta azkenengo astean, eguraldia Euskadi tropikala ez daukagunez, eguraldiak ez dugu lagundu, eta baldatu behar izan dugu lekuz. Igual urretara beti gehiago kostatzen da jendeak erakartzea, baina ume eta familiak oso izan dute. Guretzako garrantzitsua zen segurtasun horren inguruan ondo pentsatzea zelan egin eta kontutan hartzea espazioak. Horretarako akotatu ditugu espazio guztiak, izan dira espazioa akotatuta. Gero ipini ditugu aulkietan eserita publikoa, segurtasun distantzia mantenduz, eskua garbitzeko derrigortasuna izan dute sartzen zen, espazio horretan sartzen zen guztiak, eta gero musukoa edo maskara derrigorrezkoa izanak, kendu ezinekoa. Bebai oso garrantzitsua, irteerak eta sarrerak kontrolatuak izan ditugu, eta gero leku izendatuak. Guk esaten genion, apur bat laguntzaile, herriko elkarte desberdinen lagundu digute, eta horrela, pertsona bakoitza zetorren pertsona taldeari esaten genion un jesarri.